Arratsaldeon lagunok eta ongi etorri beste arratsalde batez txorienera. Hemen gaude Patrizia eta biok egunero moduan zui errezeta goxo eta bikainak erakusteko prest. Baiz, Patri. Ingo zeuse. Beti jendu zeuse. Bai, ingo zeuse goxua. Hombre, goxoa, eta atzo goxoa dete joan ginean, baka horre goxoa dete jarraituko du. Idatzi diguzue atzoko ideia gustatu zitzaizuen, gaur goxo gehiago. Eta hori bai, gaurko errezetakin, hegazkina hartu eta Lima aldera, Perura joango gara, eta ingo ditugu Limako zizpuruak, oloa eta txokolate, gaietekin, kukiekin gatuko zen. Oso international gabizia, azken aldixan. Baina egia da, betu, nik kukia esatean jentea badaki dala hori, gaieta hori zapaltxoa badala, holan pinportakin, eta zebestela gaietak izango zian. Gaieta orokorra da, eta kukia da Ameriketako, oain oikua dan hau gaietia, ez? Ondixa. Ondixa, bai. Ondixa. Bueno, guk neurrikoak ingo ditu, baina, bueno, errezeta nola ingo du, lehenengo hartuko dugu, esne kondentsatua. Eta esne lurrundua, kanela pixka batekin, irakiten infusionatzen utziko ditu. Gero bestaldetik, ingo duguna da, lau arratsa gorringo, vainilla estraktua, irabiatu, eta ingo dugu olako krema inglesa deitzen dana, ez? Inglesa krema bat. Eta ingo duguna da, beroa arrautzegi bota. Berriro zutan, eta 83 gradu hartzen dizkigunean, ostutzera bialduko du. Gero, bestalde batetik, honen gainean hori krema izango da, oinarria. Merenge bat ingo du. Merenge egiteko, azukrea, 3 arrautza zuringo, eta limoi tanta bat. Horrek, hartu azukrearen erdiarekin irabiatzen, merenge ingo du, eta bestaldetik almibar bat ingo du. Eta almibar hori beroa botako diogu, eta hori izango da, gainean jarriko diguna botoitxotan gure kremari. Eta botoi horien gainean apurtuta jongo da kukiak. Eta kukiak oso erreza dira. Oloa irina, panela azukrea, altzagarria, esne... Oloa esnea, ero edo zinezle, koko olioa, txokolatea eta urrak nazi, bolatxoak egin, zapaldo pixkat, 12 minutu ondala 80 gradutara, eta gure kukiak egin daude. Kukiak gainetik birrinduko izkiogu, eta holan, niri kremak eta egiten dudanean, beti zerbait kurruskaria, koskain behar dio zerbaiti. Behar du koska egitea. Orduan, gaieta hori botako ditut. Gauza bat, kuki hauek etxean egitea nahi baduzu, nik hemen azukre kantidadea jarri dut. Bajatu egin dut. Gutxiago bota dut. Orduan bota jozue 100 gramo inguru. Nik 60 gramokin erengo dut. Segatik, zizpurua gure asperena nahiko gozoa da. Eta uste dut merengea ere oso gozoa da. Orduan behar dut pixka zerbait kontrastea egiteko. Gozo egisa ez izeteko. Nik uste gozo egisa geratuko zela beste. Orduan aukeran, gaieta hauek ingo dituguna da azukre gutxiagokin. Horrela inda ere gozo daude, Norberak bere gustura be bai, ezta? Hori da. Ze bada oso gozo saliedana eta bedau beste... Bari, bueno... Dena baina gozoa, bez, ez? Batzutan beti, agoa bat pozo lan hitz batzu. Lehengo gunien gabizen berba, holan badauzela, pertsona batzu jaten dauela, urdai espikua lekakin, eta nira itxitxa, omen zan eraten zauena azukria kafiekin. Bai, nik laguman nukan nolan. Beraz. Bost koiaraka da haundi azukreanak kafe txikitxo bat igual. Berak esaten zen, mendia egin behar du azukrean. Mendia egin arte, bota azukrea, baina latz. Orduan... Gaurkuan ez. Gaurkuan ez da menditxorik ingo. Ez. Orduan esan dakoa. Hau da, esne lurrundua. Esne lurrundua espadokazue, esne gainarekin, errezeta hau inalduzue. Esne gainik ez badukazue, esne normalarekin, behi esnearekin, egin alduzue. Eta nahi izan ezkedo, edari vegetal batekin ere, egin alduzue. Baina, ez da, edari vegetal esan du, vegano batzuek hau ezingo duzuten ningo, ez dakit, esne kondentsatua veganoentzako badao? Ez dakit daue, baina ziur errezetaren bat egongo dela, ze gaur egun interneten sartuta, esne kondentsatu veganoak, ze ziur norbaitek asmatuko zauela. Ze veganoren bat egongo da holan esne kondentsatu salia, beraz asmatuko zauen olako zehose. Bueno, berez ez da zaila, ez? Hori da azkenean, edari vegetal bati azukrea gehitu, utzi hor irakiten luze. Juteko dana lurruntzen. Eta gero loditzeko igual, zehose gehitxu bihotzazu, ez? Almidoien bat, edo... Izten badozu luze, karamelizatu eta loditu egin da bera. Baina naiz eta esne vegetala izan? Bai. Nik egin da daukat dulce de leche, eta azkenean dulce de leche Argentinan erabiltzen den errezeta hori, han berez da esnea azukreakin, eta ordu askotan han irakiten eukitea.
Eta edari vegetalarekin berdina egiten dana da, boixe, pixkanaka, loditzen jongo. Kontauko, postronen historia, holan apurtxo bat, ze 19. mendera joan bigara, eta Peruko Lima hiriburuan jaiosan, ez? Han basauen perutar poeta bat, Jose Galvez Barrenetxea, poetiak, eta bere emaztiak egin lehengo aldiz postre hau. Orduan, historia matxista purtxo bat dauka atzetik, eta probatzen eman sotzanean, berak esan zauen bere emakumian zizpurua moruan dala, ez? Leuna, goxua, holan. Orduan, horti dator, horti dator izena. Eta baduko, esan. Historia horrekin hartuta, zuri tokatuko zaizu behin baino gehiagotan, atzerritarrakin Hildaren historia kontatzea, ez? Hemen txenaukan apuntauta. Bota eso, Hildaren, ze bada behai pixkatolan, ez? Hortik dator, ez? Emakumien izenagatik. Segure Hilda, bakizu, Donostin jaio zen, ez? Casa Baiez tabernan. Eta han basauen bezero bat, deitzen zela txepetxa. Eta han hartzen zitxun, palillo batekin, hartzen zitxun, azeituna bat, antxoa bat, eta piparra bat. Eta horrei, betidanik, deitxu izan jako banderilla. Baina gero, basauen pelikula bat, Rita Hayworthen pelikula bat, non zan Hilda, eta esaten zabien, ez, larogeiko edo 70 hamarkadan zauzen gizonek, esaten zabien, bixak, bai Rita eta bai pintxo horrek, bixak ziela beruak, minak eta apur bat berdiak. Horregatik, horti dator izena, bai? Beraz, historia antzerako daukie. Saporia ez? Limoako zizpuruak eta Hilda, ez dakit kombinazio ona izango ziren, baina izenan kuriositatea antzerako da. Eta Hilda, hor beti askotan esaten da, sukaldaritza jendea esatu, ni errezeta landuak egitea eta zerbait goxua datzeko. Hilda bai dela gauza bat, simplia, eta ze kombinazio ona. Txepetxak zerbait bazekien, Zehose bai, asko sakixen. Eta, baina, alata baina ez eta gauza simplia izan, badauz ondiokan tabernak, esaten zu, Hilda angua gurot. Ze angua dau, oso ondo, azkenean produktua ona bada, ez da? Taberna batzutan ez dakiz ze jartzen dautzien Hildari, baina dau beste lekutan baino askoz beho nagoa. Patricia, apuntatu izen hau. Amalur, Durangon. Amalur, Durangon, baitu. Hildak dauzkate pila bat eta die, bere hori, espezializatuak Hildak egiten. Eta ez dakit zenbat mota ezberdin dauzkate, eta, venga, Hilda poteo. Oin beste bada, gero beste bat. Baina Hildak sartzen die, aldozko zuegu Instagramen idatzi, ezein dan zuen Hilda gogokuena, holan Euskal Herriko gogokuena, gogoratu Instagramen gara abildu bat txoriene, eta han jarriko dugu argazkiren bat Hilda baterena, eta zuek aldozko zue idatzi. Zigorek esan dago Durangon, nik Bilbon ezagutzen dut promenade deitzen da. Etan behona. Ledesman dau, eta handauzkie bi mota, niri asko gustatagaten bi mota. Bat daukie, Rioxar alegriakin, oso pikantia dana, horrekin daukie bat, Inja, Hilda normal bat, Hilda tradizional bat, olako pipermin batekin, eta gero beste bat, Idiazabal gaztaken. Eta hori da Euskadi mokadu baten. Hilda gehi Idiazabal gazta. Hori da munduko nena. Ni klasiko aldera noa horre, betiko Hilda. Azeituna, antxoa eta piperbina. Betiko Hilda klasikoa, baina egia da gaur egun ikusten dituzu otarrainzka egoziarekin, ikusten ditugu antxoa marinatuta bebai, ikusten ditugu gaztarekin, ikusten ditugu urdai azpikotakotxo batekin. Asko daude eta hori hona da. Zeme jetia esan, ni betiko klasikoa, ez, betikoa gustatzen dut, baina ondo da egotia ezberdinak mundu guztiantzako. Hori da. Hemen errezetara joan da. Bi esneak hemen berotzen, nazten, pixanaka kanela zapore hartzen, nahi izan ezkero hemen limoia salbat, beste edozer, zuek hemen botatzen dituzuen zapore hartuko dugunez. Eskanien hemen daukaguna da, esnea eta azukrea esan dezagun bakarrik. Hone zapore hartuko du, bakasu hontan, kanelarena, eta nik hemen arrautza gorringoa banatu ditut, lau, botako diet, zukatzu vainilla erabilizen nuen, nik vainilla estraktua erabiliko. Vanilla estraktua, eta hemen utzi ditut zuringoak. 3 zuringo, eta 3 zuringoarekin gero merenge egingo dut. Hortan baliatu ditut, lau arrautza behar nituen,
zuringo bat ez dute erabiliko esertarako, baina besteak bai. Esne infusionatu hau da, arroz esnia itxen dugun nian etxian, olako esne mota bat, ezta? Bardina. Eta arroz esnia egiteko garaian be bai, hainbat jatetxeetakoa esatut, horko arroz esnia, bai. Ze krematxua da, zein dan trukoa erabiltzen dutela esne gaina. Esnia, 500 esneana eta 500 esne gainana. Orduan, nahi eta nahi ez krematxu ateratzen da. Beitu. Ez da beste sekretu. Eta egunen batean, esne kondentsatua bueltaka, izaten basate arraro hoietakoak esne kondentsatua anegoten dala etxean bueltaka erabili gabe, egin zazu arroz esnea, horrekin esne kondentsatua eta esne nasketa pixkatarik. Eta beitu, lehen galdetu duzu, nola ingeiken ez, esne kondentsatua veganuentzako. Eta ontsa okurritu jat, koko esniakin bebai indeikela, ez? Ze azkenian lodixa da, eta loditasun horrekin, igual lortuko zan testuria. Patri, hemen, behitu, oin bi gauza gaipatu ditugunak, ingenuen behin. Koko esnearekin, arroz esnea. Beitu. Eta hori Venezuela asko egiten dute, eta da oso, era tropikala, beste gauza bada. Eta, ostra, nik aukeran igual koko zapore gehiagi, eta nik izan dudanean etxean esne pixkat bota dio. Holan kombinazioa. Pixkat, holan toke bat izatea, eta nik, nire kuadrian egiten dugunean Baskaria beti, inoiz izin dela faltatu da, torrija tropikala. Hau egiten duena, torrada bat, betiko torrada, egiten dut riotxe ogiarekin, eta bustitzen dut koko esnearekin. Busti berren beste esnearekin, koko esnearekin eta arrautzekin. Eta horrekin busti eta egiten du karamelatu sartai batean. Eta hori da gure kuadrian, Eta gero ez dut zuelan frutu eksotikorei botatzen. Fruta gorri pixka baten gainean da, listo. Igual eksotikoa ditzen dut zasunez, igual mango apurtxo bat, edo piña apurtxo bat. Nire kuadriak fruta esaten dute, limoia botatzen diote gero bukaeran kombinatu. Hori da. Da eguneko fruta kopuruaia, horrekin gintonikoko limoia da hori da, jazta. Baina, Patri, kontu gehiagokin jarraitu baino lehen, lanen jarraitu behar zitut. A ber, hemen, ze bidatzen doztasun. Erresa, Erresa. Urrak, zapaldu bakarrik. Labanakin pixat, zapaldu. Ez ibili mozten, hori, holan zapalduta pixat, bale. Berakatza salataratzeko moruko. Hori da. Eta txokolatea, bebai pusketatan pixkat moztu, ez itxura hartzeko maspasana. Ze maspasan itxura hartzen mazu, agian nire lankideak ez ditu daztatuko. Orduan, hori izango da, gero kukiak egiteko erabiliko duguna. Orduan. Bueno, esan. Limako zizpuruez gain, Peruko gastronomia, aipatzeko lan, ze gauza ezagutze ditugun, zebitxia ezagutzen dugu bai pizko sourra, tamalak, zu egonda zauz Peru aldian? Ez. Gastronomia bai bada bidaiatzeko lan erabat, ez? Orduan, plater peruarako lan probatu dituzu? Probatu dut, hemen ingen duen, esan da, hor beste rezeta bat hango gaiten dana, patata gero patata birrindu genituen, gero maones antzeko pasteltxo bat. Bai. Izen badauka gaina berezia. Etorriko zaigu eta aipatuko du. Hori hemen txorienen, eta gero hori nik ezagutu, sukaldaritza maila mundu mailan gaur egun referente badala, eta gaina fusioa daukate Ego Amerika eta Japonian artean. Nikei sukaldea. Hori da. Eta zebitxia, oso zebitxe salen, edo oiasko ajia bebai daukie. Oiaskoa ajia handa piperra, eta orduan daukie oiaskoa piper hori saltxa olan potolo baten, eta entxaladien izena ez jate torten, baina bai da olan patatia, gero oiasko erreta eta patata geixa hau ez, aguakatia eta maionesiakin, oso goxua. Bueno, hemen, listo, honek kanela zapore hartu digu, eta beti, inglesa erako, hau izango zian betiko lehen garai batean arrautzesnia, garai bateko natillak, esaten zienak, zien, esan nion maizenaik ero zeudenian hautzak eta eitzen zan hau. Arrautza, gure etxean beti arrautzesnia deitu izan zaio, eta da. Arrautzesnia? Arrautzesnia betikoa, arrautzesnia. Nik arrautzesnia ez dut sekula, entzun. Horretzako natillak, da, arrautzesnia. Bai. Arrautzesnia beti izan da, eta hori gero, gero eskolaneak utzi ziguten, euskeraz dano natillak esaten ditu, da arrautzesnia da. Ne, izebak beti indau arrautzesnia. Beti indau arrautzesnia. Gaina guk arrautzesnia esatut zeu. Arrautzesnia egiteko beti garrantzitsua da, gozogile krema bat, krema pastele bat egiten dugunean, beti egiten dugu, hau, esnetara bota. Hemen,
kontrakoa. Gorringoa dauzkagu hemen, normalean azukrea behar egoten da hemen, eta bota behar da orain likidoa, poliki, bestela moztu ingo zitzaigun arrautzetara. Likido beroa. Eta hau berriro, iragazi ingo dugu, eta pasako dugu berotzen. Eta ze temperatura hartu arte? 83 gradu, ero hartzen badugu horrelako egurrezko nola, goiara bat, Bai? natzamarrakin eta horrelako bide bat geratzen denean. Baina honena, horrelako termometro bat erosi, horrelako modernoitakoa, hemen dauka, sensorea. Orduan hau barruan dau, eta hemen markatu iten dozku. Zenbatian dau. Tras. Zelako gauzak asmatza itxuren, Bai, Gaur egun. egia esan, guri, teknologia guri lanak errestera etorri da, Patri. Eta lehen esan duzu, gustaten gatzula holan kremia edo itxen duzun bakoitzean, zehose holan frigituta edo gainetik edo zehose... Koskaitzeko. Da horregatik nik natia jate duten bakoitzean, arrautzesnia jate duten bakoitzean, gaieta barik ezin jotu lertu. Eta ipini barrixea, nirian, ze badao jentiak... Niri biguna guztetan jat. Biguna. Bai. Patri, asko ikasteko... Hemen beti ez da gustu eta ez dago ezer idatzia. Eta jendeak zen, ni ardo hau gustatzen zaizu ardo hau? Bai, 3 euro balio ditu, hobeto zuretzako. Zure poltsikorako, behintzat? Gustu eraten dozu, ez que jendeak horrazten dau da, kritikatzen hasten da. Ez? Eta Peruko sukaldaritza oso ospetsua da, ez? Baina, zuri zein gustatzen gatzu gehien. Holan, ointxe ematen botzut, egazki... Nora jongo nintzake? Bai, nora jongo zinen. Ze fusio dala esan dugu Perukoa? Fusio Nikkei, deitzen da, Nikkei sukaldaritza. Eta Nikkei nundi dator? Peru eta Japonia deltedik. Orduan? Japonero joten zinen. Bai, gehien bat, jongo nintzake Perura ezagutzeko zestut ezagutzen. Bai. Baina sukaldaritza japoniarra, miresten dut bertako sukaldariak. Nola lan egiten duten, ze garbia diren, ze zehatzak, ze neurria dena dauka, zentzu bat, egiten dituztenean ez dakiz ze hore, badakizu, 36 bola ero oblea atarako dituzula neurri horretatik. Erosten duzu egindako oblea kaja bat eta 36 dauzka, dana dauka zentzu bat. Dira oso zehatzak eta gero bertako sukaldaritza, niri hori puntuak inola jolasten duten, egosketekin eta nola iruditzen zait miresgarria. Eta sushia, gainera, sukaldaritza japoniara ez da bakarrik sushia, ez? Gauza pila bat. Nire gustatzen gatolan gure gauen esatia entxaladia Perukua, ditzen kausa limeña. Kausa limeña, limako kausa. Eta ontxe ez jatataratzen plater japoniarau, baina die holan olagarro bolatxo batzuk. Uste dut dala okonomiyaki, baina ez nago ziur zebaketzu izen holan apur bat desberdinak dauzkiela, beraz ez dakit okonomiyaki izan holan tortilla bat edo olagarro bolak, baina olako izen antzerako da. Bueno, jakia dala badakigu, okonomi eta jakia. Eta okono olagarroa eta... Okono eta jaki, olagarro jangarria. Hori da. Guk, bakizu, zer zeukan oso fama hundia eta honek 8 arraia, ez? 8 arraia... Zein da 8 arraia? Bola bihurtzen dana eta jaten bazu gaizki egiten baute hilal zarela. Apur bat... Ez dakiz hori? Hau lantzeko karnet berezi bat daukazu, arraia hau. Arraia honek oso pozointzua da. Arrain hori, barruan dauzka glandula batzuk, hoiek irekitzen zaudenean apurtzen bada olako glandula bat, eta jaten baduzu arrain hori, zulora zoaz. Eta ez da merkea. Eta edozein sukaldarik ezin du... Ez da merkea zure eriotza. Baina, harta, sukaldariak behar dute karnet berezi bat prestatzeko hori. Imaginatzen da, azkenean arriskutsua da. Bai, ez da broma. Eta, hau, gaztatu, kriston fama jendea guztia ordaintzen da ondo, gaina, juten zen merkatuetara, eta jantzazu eta kontatu ezazu. Euren propaganda hori izan, jantzazu eta kontatu ezazu gure 8 arraia, eta bestela igual... Ez tozu kontaten. Eta polilla zama, ja. Kontau idoguna, dala etzala okonomiyaki, ontsa etorrizat, takoyaki. Ze tako da olagarroa. Orduan, olagarroa jatekua. Beraz, ni bakizuna joango nintzen? Nora? Mexiko aldera. Ni Mexiko negon da nau. Ze bakizu pikanti asko guztetan jatela, da mina, eta hori dana, da Mexikora joango nintzen.
sukaldaritza mexikarra oso ona. Bai, han ulertuko ginen. Bai. Bueno, gu behar duguna, ulertu behar duguna da, hau, oztu din behar dela, oskailuan gutxienez ordu bete utzi behar dugu, hotza nahi dugu, hau, gero pare bat kopatan jarriko du, eta honen gainean zer da, merengea eta gure gaietak. Osagaia prest dauzkagu gaietak egiteko, eta oinengo ditu bi gauza hauek eta dena prestatu. Hemen gauda, Patrizia eta biok bueltan, dagoeneko gure zizpuru krema ostu zaigu, eta orain behar duguna da, almibar bat martxan jarri gero merenge egiteko. Joazen. Hortarako, 200 gramo dauzkatemen azukreanak, Bai. erdia behar dut azukreana. Eta nun pixatu duzu? Nun pixatu bihar duzu? Beito esalako invento, kristonara, beti pixu hauekin beti pila gabe geratzen dira. Bueno, esmatu dute gauza bat, holan, zu kargatzen duzu, hemen, igotzen da, irauten du gutxi, ez da behar gehiago. Ja, pixu hemen, tarera zeroan jartzeko berriro, ez hasi batzuk, lagumanekoan matematika egiten ibiltzen zen. Ez que zigor etorri zen, oindala bi aste hasi ginean grabatzen, zigor etorri zen, emozionatuta ematen zen, ume txiki bat, pixuakin. Pilak ematen den, bora zilar. Oso da, batek esan, baina zeitun bukatzen zaio, baina, a ber, nik hau pixatu dut, orain di bateria badauka. Bai. Oin, hemen ura botako diot, eta posi zabi zure pixua. Baina, kriston inventua da. Eskalestriza ez, baina pixua... Ekologikoa da gainera. Bai, hoi da. Orduan honek ez daude. Jasangarrixa. Oso jasangarrixa. Gordetzen duzu, eta neurtzeko eta fenomeno da. Ingo duguna da, irakiten jarriko almibarra, eta hemen, beste alde batetik, zer naztuko du. Hau, geroko, limoi puxka bat gero hemen botako diot merengeari, baina hori gero jarriko dut. Bidaliko estazu zeo zeiteko edo ez? Ez dut beharre Ontxe laguntzai. libre. Kukiak egiteko. Hemen daukagu, legunean erabileken duen koko olioa eta pixkat zegoen, bitu hemen gogortu zaigu. Igertzen daia, hotza purtsu bat gehiago itxen dagoela daia, udazkenera sartzen gabizela. Hori da. Bueno, haingo duguna da, nun disolbatuko du koko esne hau? Pero olio hau, parkatu. Edari vegetalean. Zerena edari vegetala? Oloarena. Oloa kukiak inbar ditugulako. Hau, epeltzen jarriko dut. Tak, saspian. Eta ero bestalde batetik. Hasiko gara eta lehen bizkotxoak inizen moduan. Olo irina. Oloa irina. Panela azukrea, 61 gramo. Altzatzailea. Beraz, daukau hauntxe, kombinazioa daukau Peruko errezeta bat, eta hau estatu batutatik edo datorren errezeta kuki honek, ez? Baina, Euskal Herrixak be esan lehike ekarpenak inditxula nazioarteko sukaldaritzari, ez? Lehen indogu berba, Hilden inguruan Iria Zabalgazta, ze daukau hemen goxue bai? Tolosako babarrunak. Kalimotxoa. Kalimotxoa, nien oso kalimotxo salien zu bai. Baina gurea da. Bai, algortakoa gainera. Hori da, horregatik, aportazioa. Bizkaiko aportazio bat. Bakizun hunde datorren? Bai. Antza dela, Rupi taldea gan ardoa ospindua saldu zietela eta... Ez, baina, esaten daue batek zaukala kali izena eta bestatek motxo, kuadrilan, eta kali motxo etzien, burua etzauen asko apurtu. Bai, baina harinauti nundi datorren, Rupi taldea antolatzen zen, da txosna montatu zuten, eta ekarri zieten ardoa ospinduta. Prezio hortan esan zieten, majo, zen nahi duzue. Eta nola konponduko dugu hau, eta ez izien, eta bati kombinazioa hori esan, orduan, kuba librea egiten zen, da esan, bueno, kuba librea ederra dago, ardoa kokalakin, eta hor zien kali eta kali. Banik entzundan naukan, igual teoria bat zan bakarrik, entzundan naukan, igual ikasliak zira da etzaukela inbeste diru rona erosteko, eta orduan, ardaua jarri zauela... Zuek benetako bersioa baldin badaukazue, guri, zuzendu mesedez, idatzi txoriene abildua egite.eus. Nundik dator kalimotxoaren historia. Eta zuketanik holan edari bat sortzen badugu nola deitzuko zen. Kalimotxo, eta Zigor eta Patrizien izeko holan edarixa, ez dakit oso izen... Zitrizia. Zipatre ez du esan duko? Zitrizia. Zitrizia, bai. Bueno, batzuk daki. Bidali guzue zuen proposamenak gure edarian izenarako, txoriene abildua eitb.eusera. Edo beste modotutako proposamenik edo galderarik edo salantzarik baldin badauko zuen. Hemen gauzu beti. Bueno, urrak espaitu zuen, pinaziak, intxaurrak, arbendolak... Zelako ondo moztuta dauzen honek urrak, eta txokolatia. Eta txokolatia, neurri berdinean, lau bider, lau milimetratako tamainan... Notaten da profesionalen bat egondala hortik. Gatz pixka bat, bai, izolako gauzetan beti gatzak ondo etortzen dela.
gatz pixka bat gero merenge altzatzeko ere bai. Eta oin, hau, naziko dugu zerekin? Ba, gure osagai likidoekin. Oso ondo. Kasu hontan, arrautzari alergenoen batero baldin badao zuen familian ero, ba, egin ditu kuki batzuk, ez daukate arrautzarik, ez daukate laktosarik, glutena bai, ze hor, oloaren inguruan zate dute, ez? Berez ez daukala, baina... Oloa badau gluten barik, eta holan espezifika hau bidau paketian. Bai. Bestela normalak, badauka. Bai, badauka. Bale, orduan, hau, horrela inda, labea daukagu temperatura betikora, 180 gradutara. Unibertsala da. Unibertsala. Eta ingo ditu dana da, bolatxo batzuk. Inungo misterioik ez daukana. Oso ondo. Labeko erretilu bat, hemen, egin alduzuena da, olio pixkatekin ero nahi izan eskero bustitzia eskuak ez itxasteko, baina, 100 gramoko bolatxoak. Urakin bai, ez da? Urakin bai, eta urgabe, holan pixka. Urgabe bai, garbi ikusten zaitxut. Bai. Orduan hau? Saiatzen az. Amerikatik dator, ez? Ameriketatik, ez? Estatu Batutatik. Eta nik Estatu Batutatik bai jende pila bat izate ditut lanian, ez? Olako bilbotik pasiatzen eta pintxuak jaten, eta pintxuak ez jaten. Eta asko deitzaotzie atenzinua gure pintxuek, gure txistorrak, ze txistorra ez da bezauten da txorixua, baina ez da bezauten txistorra. Eta asko deitzaotzie atenzinua euskerak. Badaki, jente etortzen danean, badaki hemen badaola hizkuntza bat, guk hitz egiten duena bakarri, eta horren inguruko informazioekin etortzen dira, ero... Batzuk badakixe, ze batzuk etortzen die, apropos Euskadira, ez, Euskal Herrira, eta etortzen die Donostira, etortzen die Gasteizera, etortzen die Bilbora, eta orduan badakixe, Euskal historia purtxo bat, Euskal kulturan buruz, eta hizkuntzai buruz badakixe. Baina askok eta askok, ez etortzen die, kruzerotan eta hola, orduan Bilbon itzen daue paradatxo bat, gero Oportora doiaz, gero Lisbora, beraz, ez daukie ezagupen asko. Eta orduan, joeten garenean Bilbora, joeten gare Plaza Nuevara, han Aldezarrian dauen plaza principalera, eta handago euskaltzaindia, beraz, han asaltzen dutziet, nondik datorren euskera, ez daki inork nondik datorren euskera, baina, nola da gure hizkuntzia, eta jende askok ez dakina, dala, ez daukala inungo... Hemen guadala, ez dala nasketa bat latineti datorrela, ero hizkuntza beste, ja. Hori da. Orduan asko deitzotzea atenzinua. Eta ontxe dauko, ontxe estrainauko dan Euskaraldia. Bai, oina izen emateko garaia da, belarri prest, aho bizi... Aprobetxatzen han zauzela, Zigor, ekarri zu kartela. Txon, 12 minutu jarri behar dizkiot honi, 12 minutu 180 gradutara. Azten da, azaroak 18 eta egongo da Euskaraldia abenduak 2 arte. Eta da oso ekimen politxa, sustatzeko, aho bizi, ero belarri prest. Hori da. Animatu zaitezte, eta batez ere egin dezagun egunerokotasunean euskaraz. Bai. Eta lotza ematen botzue euskaraz berba itxia, ez? Edo askotan, alzerra edo belarri prest, bebai jarri zeike, praktikatzeko, eskenean ulertu jende... pertsona pila batek ulertzen dau. Beraz, animau zaitxeze, eta hori gu... Zibor animatzen bade inglese egitera, zuk ezaet animatuko euskaraz egiten mesedez. Hori da. Trebetasuna be praktikakin hartzen da, ez da? Bai, hombre, horre egia da, zu Patri badakizu, bizitzaren inguruak asko egiten duela, eta ez da berdina toki batean ero beste batean bizitzea, eta hor, kanpoan errezte egiten dizu. Jendeak hitz egiten badu egunerokotasunean, kalean, umeak eta hori nabaritzen da, baina, bueno, aitzakierik ez dugu bilatu behar, egin dezagun denok euskeraz, merkea da. Bai, eta ontxe Euskaraldian webgunean izena eman aldozue, eta helduka jatzu etxera txapatxuak, eta Euskaraldia danean, hori, ingo. Bai, bueno, ingo una da, oin, merengia. Hortako. Hemen, azukre pixkatuen jarriko diot, dena ez? Eta, hau arrotzen jarriko dugu. Oso ondo. Lehen esan duguna, ero atzo esan genduna, esne gaina arrotzeko hotza, hau pixkat, epelxeago badao, ero zu baten ondoan, hobeto. Erdi arrotuta daukagunean, gainerako azukria, eta ja ondo arrotuta daukagunean, botako dugu, merengia. Merengia beti, ez da hartu behar da, ez. Martxan daukagula, ari fin botako diogu, eta gero utzi behar dugu eragiten ostuero epeldu arte.
eta temperatura hartzen du, gehien bat nabarituko zuen, zeioen hartzen bazuen maukan sartu, eta erre egiten duela. Hori da, maonesia itxen duzun moruan, ez? Ez da olixua holan dana bota bier, baizik eta gutxinaka, bota inbida. Eta merengue hori zeren gainean jongo da? Ba, gure krema honen gainean. Geruza botako du hola. Nik azpian gaieta dero jarriko nioke baita, ez? Bai, zagatik ez. Berez, originalak bakarri dauka krema hau eta merengia. Bai. Baina gero guk gaietia jarriko zau gainetik, ez? Patri, errezeta guztiak saiatu behar da gutxienez ondo ez dakit, noberan gustora jartzen. Eta, bai, urko holan eta belarri eta batzera, bai, ezke behar dut honez atatzia, bestela lasai. Arrotuta dagoenean etorriko gara, nahi duzue, bai, ondo izan zuen, bale. Esan dakoa, hau arrotuin behar da, gero azukrea bota, eta altzauta dagoenean, almibarra ari fin batez. Esaiezu hauei merengue gehiago ez da bala, hau behar dudala errezeta egiteko. Ikusi oso nola jundien. Ja, juntzara zautzen jendia pixkanaka, ez? Ikusi itxute, gutxinaka, isaz jaku geratzen platera bukatzeko bez. Bueno, ba, esan dako hain duguna da, arrotu dugu merengea, gero almibarra bota diogu, poliki, eta epeldu zaigunean, ba hemen hori, holako botoitxu batzuk egin. Zentruan be? Ja, denian. Pentsatzen zentruan gaietia jarri behar zinela. Ez, gaietia apurtuta jarrikotza gainetik. Holantxik. Eta ero kanela pixkat. Kanela hauz pixkat gainetik. Baina tradizionala hau da, ez da? Hau izango zen kanela pixkatekin. Kaneliakin. Bai, kanela hauz pixkat gainetik botata, hau izango zen zizpuru limatarrak. Baina gure bersioan, eta horrela bi errezeta erakusten dizizuet, kukia gehitu dizkiot. Hau da, txorieneko limako itxe bat. Entzun dut, txorienen indozuela zebitxia pila bat alditan, eta pila bat modutara. Lau bostaldi bai, baina gehiago saltzeko aukera dugu eta gustora jaten dugu beti zebitxia. Ze hau da, zebitxe harina. Harina ez da holan ez dagoelako asko potoltzen harina da, ze askar itxen da. Betxo, ba ona, orduan interesatzen zaigu. Bestela, beste zebitxe asko bai, dauzkagu gure txorieneko webgunean, ez da? Bai. Beraz, hor aldozo ikusi. Eta gaurkoan, zebitxe harina edo zebitxe askarra. Eta nola prestatzen dau? Ba, beitu, prestatzen dau, lehengo legatza erabiliko dugu, eta orduan legatza kubo txikitan moztu ingo dugu. Gero, limak zukutu eta zukua arrainan gainean bota, garratzakin kosinatzen joateko. Bitartian tipula juliana erara, fin ebaki eta platera igeitxu, holan gainetik, eta bukatzeko gatza, piper beltza, piper mina eta martorria. Ontxe, beste toketxo bat emateko, banana frijitua. Iepala. Banana arroa. Atzo ibili ginela banana kontuekin eta esaten genuen, bada banana arra ero kosinatu inbardana? Hau da, ikusten zuzerako berdia eta desberdina dan, ez? Atzora bili genitxun horrek banana horixak, ez? Kanaritatik datozenak, horixak eta gozuak, hau da, guztiz desberdina. Maiua faltan hiltzeak sartzeko balio du horrek. Honekin emonezkero, ojo. Bai, orduan, lanik bai, Patri? Bai, lana bidaliko zut, behitxu, hemen dauku legatz xerra potolo hau, beste arraintxuri beren bate erabileike, errezeta honetarako, baina guk legatza erabiliko hemen guadalako, eta goxua dagoelako. Orduan, azalakendu eta gero kubo txikitxotan moztu. Hola, daduan moduko tamainan? Bai, daduan moduko tamainan. Neure kontu, oso ondo. Eta non botako zute katilu baten, ero non nahi duzu ataratzea? Ba, igual katiluren baten bai, holan gorde. Neure kontu. Da ontsa ingo. Orduan, bitartian, limak zukutu. Limak espazua eukitzen edo espazua topatzen, limoiakin bebaien leike. Bai. Ezta? Bai. Oso ondo. Bueno, lebatza espada, Patrik esan da, lebatza espada ikusue, lupiarekin behin alda, urraburu egin alda, badauzkagu hemen arraia bertakoak, baina garrantzitsua, zebitxo bat iteko garaian, arraia freskoa izatea, Hori nahi eta nahi ez, Alatabe, zebitxe hitza, dator ketxuako hitzetik dela siwitxi. Itza uste dut deitzen dela, eta siwitxik berez esan nahi dau arrain freskua. Beraz, hortik dator izena eta hori erabiliko da. Argi hau ezin digute utzi, ze behar dan, ez? Bai, eta naiz eta jatorrixa perukua izen, ez? Zebitxean jatorrixa, ontxe Ego Ameriketan eta Zentro Amerikatan herrialde askotan jaten da. Abidez, nik Kolombian uda honetan jan izan dut, eta han kosinatu itxen da arraina.
egosi iten da. Egosi iten da? Bai, egosi iten da eta horrekin itzen dago. Beraz, herrialde bakoitzetan daukie euren zerbitzatzeko era. Bai, hor esaten da, zebitxiak ere urten poderioz eta, lehen aipatu dugula, ez? Japoniarra bertara juntzienen ondorioz, gari batean zebitxea izten zen lima, tigre esnea deitzen duten nasketa hortan, egun batetik bestera usten zuten. Orduan, erabat kozinatuta geratzen zen. Gaur egungo zebitxeak badira gehiago lan azkarrak, eta botatzen dute, eta minutu gutxian ja zerbitzatzen dituzte, eta arraia, kasu askotan, erdi gordina joaten da. Ez da juten erabat kozinatuta. Eta hori gehiago izan zen, japoniarrei kopiatutako zerbait, ez? Eta egia, garai batetakoa, suposatzen esaten zuten, geratzen zara, kortxua moduan. Uste modu, zerbait limatan geixegi, janiten zabela dana, eta testura aldatu iten zen, zaporia zerrezanik ez, arraian zaporeik izan bezuen izango. Ez azkenean limoiana, eta gero martorreixa botatzen da bebai gainetik. Martorreixa lehen astin jat, baina martorreixa botatzen da gainetik bebai. Ni Kostarrikan ibili nintzenean, han zaukien plater bat, igual txarrikerixa bat pentsako jatzu, baina kaldosaz zaukan izena. Eta zebitxea sartzen zabien, dorito holan pakete baten, edo gusanito pakete baten, hor zebitxea sartu, eta hori dana naztu, holan kaleko postutan da itzen zaben, eta hori jan, baina holan, paketetik zuzenian jan. Txarrikerixa bat pentsako jatzu, baina oso gozu ezauen. Zezkenean, guk platano edo banana frigitua erabiliko dugu, Mexikon adibidez jarten daue zebitxia holako natxo batzukin, ez? Hartuakin indako txip batzukin, eta Kostarrikan, behitu, txutxerixakin. Guk, kanpinean da ibiltzen garenok udan, ogi birrindua ez da osagaien artean etxean eramaten duzuna, autokarabanan, ero kanpinera. Nahi zuten umeak oiasko paparra ogi birrinduarekin. Bai. Klasiko handi bat. Eta eukinez, aitak erosi zituen olako natxo batzuk, jarri nuen semia, olako mailu bat daukagu hiltziak sartzekoa, papelean hartu eta pan, eman nion zer egin, birrindu zuten ondo, eta pasatu nituen indio jarrak, indio jarra zan gainean nuen paparrein, indio jarra horti pasatu, eta frigitu eta super goxua geratu zen. Kurruskari, pasaukaten natxoen puntua, eta oso ona geratzen zen. Eskenean, hori txigortuta dauz, ez? Hori nik gusanitoak, betiko gusanitoekin ere, egin da daukat olako reseta bat, eta da oiasko paparrak, birrindu honek gusanitoak, eta orduan gatz gutxio bota, bakizuen normalean olako litxarkeria nahiko gaziak izaten direla, eta horretatik birrindu, eta super goxua geratzen. Nik entzuten beste txarrikerixa bat. Hau ez da txarrikerixa niriak, ez da txarrikerixa, ez. Goxua, baina nik esan bitzutena txarrikerixa da, txutxerixakin bebain ja. Eta nire guraso dauki lagun bat, Jose Luis, kaixo. Jose Luis, bizilatzen zaitxugu. Eta berak itxin dau, badakitzu honek arrautza apurtuak, patata frigitxuekin, eta gero arrautza gainetik, gero gorringua moztu, da hori dena jan. Gusanituekin iten dauela. Horri gehitu iten dut ez gero gusanituak? Ez, gusanituak jartzi ditu oinarri moruan. Oinarrian, patatak beharrean? Bai, gero arrautza gainetik eta gero arrautza mozu da gusanituekin. Zenbat urte dauzka? Igual 62 urte dauzka. 62 urteko gizon batek hori iten badu, gaizki ez da ongo, ez? Ja, adinakin esperintzi bat hartzen da. Bai, hori zure semiak ingo bazauen nerabiak izango zen, hori txarrikerixa bada. Baina, heldu batek itxen badau, igual innovazio puntu badauka ez dakiz zer, Bueno, emtxe daukau lima sukututa, eta ointxe arrainan gainean jarrikotzagu, ze gure arraina, ez, gure legatza, gaurkoa, kozinatu bia da zitrikuekin. Orduan utziko hau. Eta bitartian, joango gara. Gainerako oso baixak eta pasan. Orduan, daukeu banana. Eta hau frigitu ingau. Eta bestalde, igual, lan gehiago gurozu edo... Ni jarri. Venga, bota pinua. Kipulan eso xerrata mostea. Hola, xafla batzukin. Patre, niko inpizkatoin zuri atzamarra holan, zaurixan holan sartuko dut. Ez esan biztazu. Euskal gastronomia zure lanataz hitzein dugu, eta, baina, aurten Euskal Herrian zerrezan eman du Euskal Herrian muitu dan turismo guztia. Eta badakizu, turismoak horre dauzka, jende aldekoa. Gauza honak eta gauza txarrak. Eta gauza txarrak. Nire lagun bat, bikotearen lagun bat, bizi da Donostiko kale nagusian, atiko batean.
Bai. Egun baten bere etxera joan ginen, da lurra esan ikusten. Holan, bera begiratu, Bueno, eta jendez lurra esan gainezka, ez? ikusten. Dana buruak ziren. Baina jaixak ziren edo egun normal bat? Ez, egun normala, aste bitardian, ustailean, eta esaten duen, ai ama, horra espian lurra aldao, eta bai. Buru guzti horien egon omen da, hori esaten dute. Bai, hori esate dute. Eta, bueno, eta ero horre ipatzen dira, presioak, nola igotzen diren, eta hori dana. Gentrifikazioa, ez? Azkenean, bai. Gentrifikazioan esaten da erderaz, ez dakit euskeraz hitzik dauen hori esateko, baina, bueno, gentrifikazioa edo pasatzen da, ez? Azkenean, herritarrek ezin dabe hiritako zentruetan etxiak erosi da, kanpoaldera joan bidie. Bai. Eta gazteak, eta presioak, eta zelan igotzen dien, da orduan, bueno, hor, ulertu behar dugu, azkenean, batzuk onura ataltzen dute hortik, noski? Bai. Baina, ulertu behar da, bertan bizidan antzako aparkatzeko toki gutxiago, zerbait hartzera juteko, kosta iten dala, hilarak toki guztietan, eta hor, neurria, hartzea, zaila dala, ez? Bai, eta gero, egunerokotasunan erabiltze dituzun negozioak igual fotokopisak itxeko da, ez daukotzu inungo lekurik zentruan, zeia ez da bizitzeko leku bat, ez? Da, kontsumitzeko leku bat, edo turismoan... Denda motak aldatu iten dira, ez hor barruan dauzenak, ez? Orduan, apurat pena da, hori da, baina debatia da, ze azkenean, gauza on asko dago da gauza txar asko bai. Patri, beti, esaten duguna txurinen, neurria da, eta horra asmatzea zaila da, eta inoiz ez duela denon guztu egiten. Aurten euria denon kontra indu, guztora ez da inorre, induen ari nudan, horren kontra dano gaude. Euri pixka da gehiago, hau berdea politiana izaten dugu. Oina hasiko da botatzen eta gero akabo. Ez da geldituko, baina bueno, gero hemendik ez da egite hilabete barru horre hongo gara. Berre euskian osataratzen da. Ninaz horrek arraroak euski zein gustatzen, Nei beste ez jagut, ez da gustatzen, Bueno, ontsa botako olixo apurtxo bat. Bai? Sartakin honetan, eta frigitzuko ditugu gure bananak. Hauek kurruskari geratzen die gero, ez? Bai, hori da. Guk egin genduen Nikaraguako errezeta bat hemen, izan ginenean, eta zien bananak egiten zituztenan da pixka lodiago moztu, frigitu, eta ero jartzen zituzten bi papelen artean, eta zapaldu egiten zituzten, da geratzen ziren olako banana chip antzeko batzu. Gatz pixka bat gainetik. Hori patakoia deitzen da. Eta hori zijoan esan da, piko gaiokin. Behitu. Gozaltzeko, askaltzeko, afaltzeko, eta egun guztian hori. Danatarako. Nioin Kolombien behi izan ezenean, edo, Kostarrikan behi izan ezenean, hor txarra usan, ze gozaltzeko zaukien arroza eta babarrunak, gero baskaltzeko be, arroza eta babarrunak, eta afaltzeko be, arroza eta babarrunak. Baina gozaltzeko be, atentzio dituzuztan. Irlandan ere, babarruna zeuskaten gozaltzeko, golostearekin, eta irugi arrat, eta esatozu, hau bai gozari mundiala. Harina, zebitxean moruan, harina. Gero esango dizute, hemengo eguraldiarekin, ondo jaten, nahi nahi esko, aitzakia. Ni, hortan niko klasikoa naiz, aukeran, katiluka jogurra zereal batzukin, ero kabesnia, urrasan erortzen bada, Ezken zenean gozarixan kontua be oso kulturala da, ez da? Oso. Bai. Oso. Asialdian eta, zu egon da zauz, da asialdian da, igual fideuak, edo arroza, edo sopak eta hartze dituzte gozaltzeko, da ez da eze pasaten. Hemen, igual ez jatzun okorriruko, ez? Sopo bat gozaltzea. Bueno, gozua edo tostadak edo desberdina. Oin jete ari da, aguakatea eta gozaltzeko, eta holako gazia be gure txean ogitxi gortu zalea gara, eta ogitxi gortu hori joan alda olioketu batekin gainetik, txikia da olioketu zalea. Atako ez da zu beste laban bat, zigor? Ondixea o txikisa? Hola, nondo. Bai. Txikitxonekin. Ontxe martorrixa bebai moztuko dugu, ze martorrixa jarriko zau gainetik. Orduan, martorrixa oso aromatikua da, ez pajatzu gustatzen, aldotzazu perrexila bota, ez da... Efektu bardina ingotzu, freskua bebai da, freskotasuna eman gotzu, baina igual ez dauko honen martorixan zapore honek. Eta pipermina ere, zebitxian pikante puntua oso ondo etortzen da baita. Baina beti gustatzen jat, txokolatiai, kafesniai, eta da nahi. Bere zau joango gara... Pikantia da nahi? Pikantia da nahi, bai. Txokolatea, bota ez diozu ingo, erosiko duzu txokolatea pikantia daukan, ez? Sekula ez dutza bota, baina atzan txartu egongo, ez?
Patricia, mesedez. Ez dakit. Ja, zuen lagun horrekin, jaten duen arrotza apurtuak, gusaneitokin nahiko Dana kontagiatzen da. Ja, txokolatia, pikantia botatzea hola mota gainetik. Bai. Basauen hemen hori programia Davide Jorgena, ez? Guarrindongada. Txarrikeria. Engeiko lan sekzio bat, txarrikerixak, ez? Txarrikeixak. Bidali zuen Ze proposamenak. kombinazioa raro egiten duzue, gure txian, oitarteko klasiko bazan, txoixo pamplona txokolatiek. Ja, inok ez da oie, txokolate tableta inok ez da jaten oitartekoan. Eta txokolate pikantia pentsatagatu txarrikeri bat, eta ontsa chorizo pamplona eta mesedez. Pro kombinazio hori, benetan da, ez. Baina, gozua, oso gozua, Baina izan barra txoixo pamplona, Ez dakit probatzea guroten. Pasako estazu... Sardezka pare bat, igual? Bai. Probau, egun baten. Txoixo pamplona, Alex, erosi txoixo pamplona eta txokolate tableta eta esne. Urrengo txorienen dastatuko. Vale. Edo bidali proposamenak bai, ez? Gure Instagramera abildua txoriene. Igual hor, probuko itxugu. Urko da pingan jotik. Bai, bere zaioa datorrela bai. Ontxe, Urko, hauek frigitu, zein martu, ze falta da, Patri, hau frigitu? Hau frigitu, dana batera bota, arraina, kipula gainetik, martorrixa eta listo. Bagona hemen gure legatz ceviche harina. Ez da usetan Perura joan biharrik, ez? Azkenean Euskal Herritxik be, Perura bidaiatuleike gure platerakin. Hau, legatza, limoia, platanua, holan da bizi goreitzen ja probatzia nahi dau, beraz, barrura. Hau gaina, bixak, ez? Bixak batera, dana dastatzeko batera, beraz. Arraina eta banana. Ona, bello. Uste nuen, azido puntuak gehiago izango zuela, baina neurrian dauka ez du lan esaten janeiten diola zapora, ez lebatza nabaritzen da hor, testuran, baina ondo, oso guztua, eta bananarekin, kombinazioa. Amarrekuen. Bueno, gu bixar gatoz, eta hau bukatuko. Noski, eskerrik asko horregotearren, eta bihar hemen espero zaituztegu. Ondo izan. Agur. Agur.